Gelan Tonutxi nor den ezagutu dugu. Oso irakasle ona da. Irakasle. Komikigile bikaina da. Aurren begiekin erakutsi die mundua heldu askori. Aurren beharrei erantzunez aurren hiriak sortu ditu. Ratoren komiki batzuk ikusi ondoren guk ere aurren herrian bizi nahi dugu. Eta hori lortzeko herrian aldatu nahiko genukeena marraztu eta idatzi dugu. Horrela gurea ere Umen herria izeneko liburua sortu dugu. Elkarlanean. Larunbatean Tonutxiri emango diogu, baina gaur udaletxera etorri gara. Alkateari gure liburu erakutsi.